Eta gero, gainera zure aigitek hartzenan egon bitartien, lehen beha ipatu duzu, ez da, baina berriro esango dugu. Zure amama Rosario ia hila eguen, ez da? Ze amama Rosario izan? Zure amama Rosario, Iñaki, eukizaren nien, familie, pasejagoan, familie eukin bari, kursuan korta da. Kortan hartu joan infezio bat. Eta orduan etxoan adelantu, orduan urako infezio bat, adios, tolbide, asko. Da, klar, Andra bai, beha karzela, beste zemara karzela, da beste bide, entzikikua, da, ezkerra Jose bai, karga guzti beha bat joan, aldan modua. Nor zan Josefa ba? Josefa zan, haititen da begozina bat. Nahiko lan egituen. Zitu zinu zuan limite, esaten da.